Handik urte batzuetara ezkondu eta lau seme alaba izan genituen. Bizitza eroso eramaten genuen. Mota guztietako merkantziak. Han nintzela, nire itxura ikustean, Basajaontziaren kapitaina bidean aurritu zen. Pirata zala eta nik pirata ona izateko itxura nuela esan zidan. Momentuan kontratatu ninduen. Itxasoan genbiltzala, urrutian Ingalaterrako Lady Constance ontzia ikusi genuen. Barruan altxorra handi bat zegoela entzuna genuen. Kapitainak erasorako prest egoteko agindua eman zigun. Kapitainak nire ausardia ikustean bere undora deitu eta bera zaintzeko eskarra zidan. Erasoan nila sortatzen baldin bazen, Basajaontzia nire animutzen hartzeko erregutu ziren.